Sexuaren inguruan estereotipo asko daude. Adibidez, kantu hau. Betiko kantua, ez daki zergatik entzun behar dian olako kantuak sexuaren inguruan ari geanean hitz egiten. Adibidez ere beste kantu hau. Ai ama, zergatik sexuan inguruan hitz egiten dugunean o praktikatzen dugunean bi kantauek jartzen dituzte eta ez beste hau. Ai ama, gaur sexuan inguruan dabiltzan estereotipo guztiak hautsiko ditugu. Eta agian taburen bat ere bai. Kaixo launak eta itxaso ongi etorri zer moduz. Bai, eskerrik asko. Ongi. Gonbidapenagatik, bai. Bai, eskerrik asko zuri etortzegatik. Bueno, egia alda sexuan hola hainbeste mito, tabu, gezur eta kontatzen diala. Badira, baina gure lana hain zuzen ere hori da, ez? Ikastetxe ibiltzen gara, sexologiako, nondik norakoak azaltzen, ezitzen, eta hoixe da, nire ogibidea. Egia da, bueno, eta egia esan, zu sexologian aditua zea, esan dezun bezala ikastetxean gaztetxokin, ez hain gaztetxokin ere bai biltzen zea, ez da? Ere bai. Berriki Baztan aldean eta Bortzirietan proiektu bat dugu jubiloteketan. Hau da, 60 urte dituzten adineko pertsonekin, hain zuzen ere, sexu tailerrak ere eskaintzen ditut. Berandu ez da inoiz orduan. Ez, jaiotzen garenetik, hiltzen garen arte. Entzun Bueno, bi gauza garrantzitsu uztartuko ditugu gaurko saioan, gastronomia eta sexua ez da. Bizitzan bi gauza garrantzitsu asko daude, baina bi horiek ere bai. Eta gaur hemen izango dira. Bueno, lagunak eta itxaso, garatuko izuet pausuz pausu, erremolatxa brownia hobiteko garaian nondik noa ibiliko gehan. Bale? Bueno, azteko eta behin, esango izuet, erremolatxa egozia dakaula. Erremolatxa egozia ingo deuna da birrindu, hor birringailo jarri zut gaina prest, eta zukatu ingo deu. Gio mamila erabiliko deu, eta kendutako zukua ez dugu aprobetxatuko. Eta zein ingo deu, hemen, txokolatia, baino marian jarriko deu, eta gurinakin astuko deu, bestalde ingoitugu arrautzak azukrekin arrotu, eta behin, bi nazketak prest dazkaunian, ingoitugu hemen dazkaun osagai guztiak elkartu. Ingo deu ganaxontara pixka bota arrotuta da ona, hoi berri zegania, eta gero mamila erremolatxana, eta botako deu legamia, kakao hautza eta irina. Primeran. Moldetxo baten jarriko deu, eta laben bukatuko deu. Gio krematxo bat ingo dio lagungarri gainen jartzeko. Eta krematxo egiteko ingo deuna baitare, baino barien jarriko deu txokolate txurila, elkartuko deu hori gurinakin, gio, gazta krematua botako jo, eta azukre hautza. Elkartuko deu, ostutzen utziko deu, mangatxo baten sartuko deu, horrekin brownie gainean jarriko deu, eta hoi gutxi balitz, ingo deuna da txokolate beltzori urtu, atemperatu, mai gainen bota, biruta txokatea, eta gainean apaingarri jarri. Ados? Bai, primeran. Bueno, hasiko zehazu erremolatxa esan dizuten bezala gainean birringailo jarri zutela hor. Perfecto. Emango izuten ben boltxo bat, boltxo bat ez, basotxo bat, olakua. Vale. Eta hemen sartu, birrindu. Primeran. Eta, gero ingo zuna da, hemen jarri. Hauxe, eta berriro horrea bota eta mamila hemen gelditzia. Bale? Hola likido bera joango dira. Bale. Ados, emango izu sardezka bat. Hori da, bezala askazalak more garatuko zeata. Bueno, eta ni bestalde, baino maria jarriko ditu martxan, eta ekin ingo jo, brownie jai. Bueno, brownie jana, lendabiziko aldiz da nik itetena hemen saioan, garrantzitsua, izatea beti lehendabiziko aldia eta sexuan ere bai, ez da? Bai, baina lehendabiziko aldia zerena. Lehenengo musua, lehenengo besarkada. Jaiotze zanetikan, bai, esan dugu jarrituta galitu nahi, baina bai, hor azten da, ez da? Bai, ematen du ez, lehenengo aldia beti dela, lehenengo koitoa, baina sexologoen ustetan, ez, uste dugu lehenengo aldi
asko daudela, ez? Are gehiago, lehenengo musua, lehenengo besarkada, oheratzen zaren lehendabiziko aldia norbaitekin, lehendabiziko aldiz ligatzen duzula, ez? Orduan, nolabait ere lehenengo aldi asko daude, jaiotzen garenetik hiltzen garen arte. Baina orduan bai adibidez, sexu bezala kontatzea lehendabiziko musua, lehendabiziko besarkada. Bai, noski. Ja, gu pentsatuko izan desun bezala koitua dela sexua, ez da? Bai, batez ere nolabait ere pertsona horrentzat berezia izan bada eta garrantzitsua izan baldin bada, noski dela sexua. Eta orduan, txikitatik gaztegea ja sexua harremanetan, esango benure? O sexua eta sexua harreman desberdina da? Saltxa handia da, hau, niliatzen hasinez, ja. Baina egia da, bai, jaiotzen garenetik, hiltzen garen arte, bizipen desberdinak ditugu, bai, alde batetik, ez, garen emakume, garen gizon, ze harreman ditugun, ze esperientzia ditugun, eta noski, denak dira sexua, ez? Lehenengo, zer dakit, gure genitalekin esploratzen dugun lehendabiziko aldia, norbaiten aurrean biluzten garen lehendabiziko aldia, zer dakit, ez? Bai, une asko daude hor. Bai. Oso bereziak diana, eta gaina batzuk, markatzei zuela betirako, ez da? Osea, nola erakuste zu, nola inbiar dago, azkenian, lehendabiziko aldia danontzako da zaila, ez da? O berrilla, bintzat. Bai, baina horregatik azpimarratzen dut, ez da? Lehenengo aldia zerena, ez? Hori da, hain zuzen ere importantea, ez? Egia da, bizi garen, ez? Igual gizarte honetan eta nolabait ere garrantzia ematen zaiola horri, eta egia da, ez? Gazteekin ibiltzen naizenean, sexualitate tailerrak eskaintzen eta egia da, ez? Beldur hori dagoela eta horren atzean dauden kezkak handiak direla, baina ez alda mitoa gero realitatean, ez, gertatzen dena esperientzia asko izango dira noski eta denak izango dira bakarrak eta errepika ezinak seguro, ez? Denak bereziak direlako. Dudi gabe, bereziak, oso bereziak eta hor gelditxia bai, betiako. Eta ez jankintasuna handia dao? Sexuan inguruan? Zuk zer uste duzu? Ez dakit, pentsatzen dut bai, ez? Bai. Betu, nik ja ez deskolokatu jazu, ja. Osea, orduan ez dakit. Ea galderan nik egin barritudan. Erantzuna zu dazkizu. Ez, egia da gaur egunez, sexualitatea eta sexua nolabait ere tabu dela, ez? Eta orduan asko hitz egiten ez den gai bat dela, ez? Ez eskoletan, ez komunikabidetan, etxean, ez? Orduan, ez da intimitantian hitzeiten, asko, ez da? Intimitatean igual gehiago zango nuke, baina ez kasu guztietan, ez pertsona guztietan, ez harreman guztietan, ez bikote, ez hirukote guztietan, ez? Nola baita esateko? Baina igual bikotean, bai, baina ez zen igual etxian, o familin, o nahiekin, eta nahi arrebekin, da gurasokin, aitona monekin, ez da hitz egiten. Ez da hitz egiten. Zuk lankideekin adibidez hitz egiten duzu? Igual baten bat arrotuta dortzea noiz bai, baina bestela ez da hitz egiten, normalian. Hori da. Normalean hitz egiten ez den gaia da, ez? Bai, o baten bat arrotuta, o baten bat esateugula, hori aspaldi utzi nun da, holakoak. Emango diot orduan, Jose Bani, eman, berrindu dena, eta ingo deuna da, bertatik geho utzi berrize, eta hori da, zukoak atea bihar du, bakarri mamila bihar deulako. Bale, orduan emendikara, hola pasako dut, ez? Hori bai, gio mingaina bat emango izut, eta mingainakin erresago bateako zuten. Perfecto. Vale. Lanean jarri nauzu, eta ni zuzenea lanera, Hala, inbiar da, eman eurra, eman. Hemen, brownie txukun atea behar zaiguta. Hau inbiar deu, behitu, alda, arrotu makinakin, baina brownie bat inoiz ez du nion behar oso arrotuta, nahiko xapala eta xamurra behar duen, ez dugu arrautza gehiagi arrotu behar. Pixka zuritu horrela, eta nahikoa izango da. Bueno, eta itxaso, adibidez gaztek, ze zalantza eukite ditu, zertan harritzen dia gehiena, hola, emanaldi bat ematea gute zean. Bueno, ezin dugu, alde batetik orokortasunean ezin dugu hitz egiten, Seguraski, Zarauzko gazteak, edo zerdakin Nafarrotik natorrenez, Iruñerriko gazte talde bat hartzen baldin mozu, seguraski galdera ezberdinak izango dira, Batzuetan ematen du, gazteek gaur egun ze zalantza dituzte, orokorrean, pertsonaren arabera, etaparen arabera, edo bizi etaparen arabera, esan nahi dut, eta galderak orokorrean, oso anitzak, oso divertigarriak, eta oso ezberdinak denak, ezin dizut erantzun. Adibideen bat jartzea arren, orduan adibidea jarri, zeintzu dira divertigarri horiek, edo zeintzu dira... Egia da kuadriaren arabera edo herriaren arabera aldatu daitekeen zerbait da, Ez da berdin, Zarauzko kuadria bat galdetzea, edo tailer bat nik ematea Iruñerrian, Gainean Nafartarra izanik, nola baitere, galderak oso anitzak dira, oso desberdinak, eta orokorrean,
nolabait ere gazteek dituzten kezka hoien atzean dauden galderak dira, ez? Adibidez, hilerokoak mina egiten du, edo lehenengo ejakulazioan mina sentituko dut, edo nola ematen da musu bat, ez? Edo zer jakin behar dut, edo zer behar dut topaketa erotiko bat izateko, ez? Edo non sentitu ezaket plazerra, ez? Hau da, nolabait ere oso mundu zabala da, eta egia da, galderak ere anitzak direla, ez? Eta esan duzun bezala zarautzan, horrean, zeu daka, esatu egia da, segun itxasoko aizida daka, nonungoa ean, edo igual gehiago da hiriburu handi bateko, herri txiki bateko ere bai desberdintasuna topatze dugu, edo? Bueno, hor ja nik ikerketa handirik ez dute egin, baina egia da, nolabait ere ez, gazten taldeen arabera edo norbanakoaren arabera, galderak eta kezkak desberdinak direla. Baita plazerrak bilatzeko moduak ere, edo sentitzeko moduak ere bai, ez? Eta hoi guztia esaten nahi zeanak gaur egun eza, aldao, adibidez, interneten danetik galdetzen duela gaztetxo beti dazka behaien smartphoneak eta galderak ititu eta eozen gauza topatzitu gortikan eta ez dakit hor... Badao, ez da, guain ETV nindue dokumentala, zeak eta ehundoko liskarra daude sexuan inguruan, ez da, gaztetxoekin. Bai, egia da ez, igual gaur egun ez, mugikorrera jotzen dutela edo dugula orokorrean, helduok ere bai ez, galderak eta erantzunak bilatu nahian, baina nik uste sexualitatean ez eta sexologiak ere proposatzen duena da, elkarri kontatzea. Gure seme-alabekin ez badugu sexuaz hitz egiten, gure ikasleekin, gure gurasoekin, edo gure zerrakit gu, baino zarragoak diren pertsonekin, ez? Trasbase hori, ez? Belaunaldiko informazio hori ere oso importantea da, ze azkenean gure gorputzean gertatzen dira gauza guzti hauek, ez da? Eta orduan, ze usten duzu, bai on berdala eta gabaina behitzen berdala, bestela beste informazio traketxasko harrapatzen dira hortikan, ez da? Bai, beraz, hitz egin behar da. Sexuaz hitz egin behar da, bai. Eta orduan, eskoletan ematen da sexu hezkuntza eskasa da? Nire ustez bai, gaur egun Euskal Herrian oraindik ez dago ez da programa bakar bat ere, lehen hezkuntzatik hasita edo aurre hezkuntzatik hasita, batxilergor arte, sexu hezkuntzako saioak eskaintzen dituen programarik ez dago, ez? Hau da, ez dago ez da egitasmo bakar bat ere, nolabait ere ziklo guztietan sexu hezkuntza lantzen duen egitasmo edo programa edo dena delakoa, ez? Tarteka, hola, tantaka bai, DBH-en saio batzuk eskeniko ditugu, edo LH-en, edo ez, hau da, lehen hezkuntzan edo bigarren hezkuntzan, ez? Baina hola, programan ere ustez osorik ez dago. Eta jarri beharko zan, ez da, pentsatzen duzu, bai. Guk sukaldarik pentsatzen duen bezala, gastronomian arloan jarri beharko zala, zu sexologa bezala, bere bai, pentsatzen duzu, bigai oso garrantzitsu diala, ez da? Dui gabe. Eta egia da, gero eta udaletxe gehiago, gero eta izarte zerbitzu gehiago, gero eta eskola ikastetxez, gehiago nolabait ere apostu hau egiten dute ez, baina orokorrean esango nuke lan handia dugula. Bai, lehen nabiziko urratzak hasi dira, baina lan gehiago inbierda da, alegia, ez da? Bai. Bueno, hemen txe, aigea txirriki txarraka, behitu, arrautzak, arrotu eta pixka, ez dia gehiagi arrotu behar, esan dizutena, hola, pixka naztu eta zuritu. Hemen, ingo deuna da. Ongi ari naiz, ez? Oso ondo aiza, guain, mingainak indena honea gota, utziko de hor zukatzen, eta gero elkartuko ditu osai guztik, molden jarri, eta labea sartuko. Baina lehen da bizi erreportai bat ikustea jungo gea, dos. Txaso, jungo gea elikara, eta ikusiko zue, oi hartunen dago, eta han beti, ikasten gaude, guazen bertara. Ongi etorri Joseba eta ikus-entzuleok. Elika kooperatiban gaude, Oiartzunen, ni naiz Jon Etxebeste, eta gaur emango izuet erramolatxa gorrian berri. Bueno, hemen daukagu erramolatxa gorria. Bere jatorria dago Asia aldean eta Afrikan. Eta hemen ere popularizatzen, eguneratzen joan da, azkeneko hamarkadatan. Iparraldeko kultura horrek, Frantziko kultura horrek eragindula hortan. Ohitura gehiago izan dute erramolatxa gorria ensaladatan eta erabiltzen. Eta orduan ohituroi iritsi dela azkeneko hamarkadatan honea. Normalian kanpoan egiten dugu, barazki hau. Nahiko ondo egokitzen da, klima honetara.
Egia da eskertzen duela ere lurra arroa izatea, ondar punto batekin edo organiko materia desente izateak, nahi du, buztina baina, eta nahiko ondo egokitzen da, honek hemengo klimara. Bati bat landatzen dugu guk hemen behintzat udaraldea, eta gehoia hasten geha usta jasotzen, udazkena eta negu guztian. Landarea landatzen da, txikia, eta burua egiten juten da, poliki-poliki, eta orduan benetan bere balioa gehiena badago hemen. Buru hontan, kualitate oso ona ditu, freskoan vitamina C izugarri dauka, mineralak burniaz pila bat, eta jan dezakegu entsaladan railatuta edo egosita. Eta gero egia da batzuk ere ostoak erabiltzen txustela egosita eta sukaldatzen txustela. Orduan, dana landarea guztia erabiltzen da. Zapore aldetik nahiko goxoa da, geho tinte gorri hori du, dena gorritzen du, eta aurtengo uzta erramolatxakin ez zaigu gaizki jun, baina egia da beste zenbait landarekin nahiko udara arraroa indula, nahiko ezea, iluna, orduan xomorro aldetik handa eraso desente jasan ditugu. Bakiko dugu pixkat, ikusiko bere kolore gorri horrek adierazten du, antioxidatzaile potentea ditula, eta zelulak berrabiatzen laguntzen du. Elikan egiten dugun nekazaritza agroekologiako nekazaritza da. Bertako produktoa, garaian garaikoa, hemen egiten dugu salmenta zuzena, geho otarrak ere banatzen ditugu, 40 gorako otarrak, eta geho saltzen dugu ere kuan dagoen beste kooperatiba batean, labore kooperatiban, salmenta guztia egiten dugu 3 kanal horietatik. Joseba, bagoaz. Gaur bukatu dugu erramolatxa gorriarekin. Jarri zuen bizitzadan erramolatxa bat eta osasuntsu izango zarete. Eutsi goiari. Gora Jon eta gora zure baratzak. Ai, ama, zingo genuen haue gabe, Egia esan oso garrantzitsua da zure bezalako jendia batea, bakutanok ondo elikatzeko. Mila esker eta jarraitu horretan, gu jarraituko dugu hemen gauza berezik egiten eta gaur bai erremolatxakin. Egosiak erabilitut nik, Baina norbaiteko lako freskoak hartzen baitu, etxian egosi eta gauza berdinein da, halko guzun brownie berdina prestatu. Bueno, jarraitu ingo dugu hemen. Beitu, hemen dakau, gurina eta txokolatia urtu zaigu. Hemen azukre eta arrautzak, eta hemen erremolatxa birrindu eta zukatuta. Nik elkartzen jugu naiz dena, eta zu krematxoa egiten jungo zea, bale? Bai. Beitu, emango izut, hemen dikan, mingaina bat, bale? Eta hemendikan boltxo bat emango izut. Eta bol honetan, lehendabizingo zu, azukria, hemen azukria, eta gazta. Eta horrekin krema batin ondo, dena ondo naztu, bale? Brumito dena jun arte. Eta gero hemen, hau epeltzen dakaula, bueno, nik usten dut behotasun hartzen jungo zan, bakarrikan behitu. Bakarrikan guen, gueltatzuk eman berizko, dena ondo urtutzeko. Eta dena ondo urtutzen danean, hemen gurina botako deu, gurinakin prestatuko zu nik hemen indetena bezalakoa, eta geho biak elkarko dituzu, bale? Primera. Venga, martxan jarriko gea, hemen moldetxu dakat eta gaina ateakoet, eta bagoaz. Harreman, barkatu, baina harreman erotikoetan ere horrela gertatzen da. Nola? Hemendik, osasen nahi dut, handi gauzak prestatu, hemendik gauzak prestatu, eta batzuetan, hor dago magia, zure gauzaketan ere gauzak elkartzea, Beitu nola ligatu duen hemen txokolate eta gurinak. Earki, aberzuk hain ondo ligatzen dezun. Ez dakit. Bueno, kontatu guri, adibidez, ikastetxeta jute zeanean, ze topatzen deun, emanaldi horietan? Bai, alde batetik txikientzako, gazteentzako, familientzako, profesionalentzako tailerrak eskaintzen ditut, hau da, adin guztietarako, eta baita profesionalentzako, ez dakit esan dudan, baina nola ere sexu hezkuntzak gaur egun behar du izan, horrela, 3 dimentsioetan, hau da, erabiltzaileei igual gazte eta aurroientzat, baita ere profesionali zuzenduta eta gurasoei edo familiei, Eta gero, tarteka ere egiten ditugu horrelako tailerrak, adineko pertsonekin, edo anistasun funtzionala duten pertsonekin, Hau da, nola ere, sexualitatea kolektibo guztietan eta adin guztietan, landu daiteke,
Eta ikastetxeetan zer topatzen dudan? Ba, bueno, urduritasuna, alde batetik, ama gaur sexologa bat dator, ez daki zer, ez? Eta arduan, ba, bueno, urduritasuna batzuetan ere erresistentzia asko topatzen ditut, ba, ez? Batez ere hori da, eta batez ere gurasoen aldetik, igual, ez? Haizu, eta zeri buruz hitz egingo diezu, ez? Hau da, beldurra ere esango nuke dagoela, horren atzean, ez kasu guztietan, baina ikastetxe batzuetan, bai, are gehiago, ikastetxe batzuetan noa, eta nire sorpresa da, egun horretan ikasle horiek ez dituztela eskolara bidali. Agian gai konkretu batzuk, bai, ez dituztelako landu nahi edo. Ez da ohikoena, baina bai, egia da, ez? Eta, ba, plazerrari buruz hitz egiten dugu, sentimenduei buruz, mugak non jarri, gero zentzumenei buruz, zen batzuetan ematen du, bueno, gorputza hortxe dugula eta gorputzarekin egiten ditugun gauzak direla sexualitatea, eta ez, hain importantea da ere entzumena, ikusmena, dastamena, ez? Gaur hain zuzen ere hortara etorri naiz, ez? Nolabait ere zentzumenen garrantzia ere goraipatzen dugu, ez? Gaur egun nolabait ere, bueno, bai hori da, eta sexu hezkuntzaren helburuak horiek dira, ez? Elkar ezagutzea, komunikatzea eta aldenean gozatzea egiten dugun edozer gauzarekin, zuk aldatzen ere. Eta adibidez, asko aldatzen zaizu, badakite bai, bikotekin egiten dezula, helduagokin bai egiten dezula, hori ja egiten dezu zure kontsultan, ez da? Hori da. Eta hor adibidez oso gauza desberdinak topatzen dituzu? Bai, bueno, sexu hezkuntzaz gain ere konsultan egiten dudana da arreta, ez? Bezeroei arreta. Batzuetan bikoteak dira, batzuetan familiak dira, batzuetan norbanakoak dira, eta hor benetan egiten dudan ere sexu hezkuntza da. Zergatik, ez jakintasun handia dagoelako, ez? Eta orduan konsultara etortzen dire... Zer da, esplikatzeko gutan hori bai sexu hezkuntza zer da zehazki? Garai batean egiten zen sexu hezkuntza zen kondoiaren erabilera azpimarratzea, eta, bueno, fascinantea zen egiten ziren tailerrak zirela platano batik kondoi bat jarri, segurazki, telebistaren atzean dauden hoiei, batzuk, suposatu gogoratuko duzuela, ez? Eta, baina gaur egun hori ez da egiten. Antisorgailuei buruz, badakigu, sexologak, bai, badakigu horri buruz, edo gaixotasunei buruz, baina ez da hori bakarrik, ez? Hau da, sexologiaren mundua oso zabala eta anitza da, eta aipatu ditudan bi gauza horiek nolabait ere eremu txiki batekoak dira, ez? Eta orduan orokorrean, esan dudana, plazerrari buruz hitz egiten dugu, komunikazioaren garrantzia azpimarratzen dugu, eta holako saltxetan ibiltzen naiz. Hori ere bai, bueno, adibidez, guri asko sartu zigoen, sasoi batetik etorri ginara, sexuen gatikan ere bai, igual egontzalako tragia handi bat, ez da, hor, eta ematezun hori zala garrantzitsuna sexuan, ez da, baina zatezun bezala beste gauza asko daude, ez da? Bai, eta batzuetan hasten zaizkigu... Hori ere bai oso garrantzitsua da, noski, baina... Batzuetan hasten zaizkigu, ez, detaile txikiak, ez, begiradak, besarkadak, lanera joaten naizenean, ere bikotekideak, zer dakit, masaian musu ematea, edo aurrak baldin baditut, eta dutxatzen baldin baditut, zer dakit, dutxa ondorengo, baina hori sexua baina ez da maitasuna. Baita ere, baina maitasuna eta sexua ez aldatoz batera. Maitasunetik sexua iristea, baina ez dakit, horregatik nire bai nabile, a ber, ikasten. Bai, ez dakit, azkenian pentsatzen dut, sexua eta maitasuna oso desberdinak diala, ez da? Ez. Bueno, nik aldera... Sexua bikotekin eukitzea, ez da, eta maitasuna familian lagunekin, munduakin edo zeinekin, animalikin danekin aldaizu euki, ez da? Eta bikotearekin maitasunik ez orduan? Bai, dana maitasuna eta sexua. Aldanian. Orduan elkarrekin. Horde esatezu, nik ez dut eta sexu ikan, bai, musutu dizu, ez da? Bueno, ez dakit galdera horri erantzungo diodan, Joseba, Sexua eta maitasuna, sexologen ustetan, ez, nolabait ere batera datorren zerbait, baina agian ez iritzi guztietan, ez? Ze, bale, igual... Badago maitasunik gabe eukiteko sexuare, bai? Bai, baina, igual eskasa. Maitasun txikia izango da. Maitasun txikia, maitasun handiak egon badira, edo erakarpen txikia, erakarpen handia, ez dakit nola saldu, ez? Baina nik esango nuke hain erraz ezin direla bereizi. Orduan, zuk ezin bazui bereizi imaginatugu. Ai, ama. Bueno, eta, Gio, esan dezunare bai, helduena, ja, jubilatuta daudenak eta hori ere bai, emateu, ja, sexua bukatu zaiela, ez da? Esan dezun bezala, harremanak horiek bukatzen dira, baina dirudinez ez da bukatzen, ez da? Ez, ematen du batzuetan ez, sexualitatea dela gazte aroan hasten den zerbait, eta behin semalabak eutkita bukatzen den zerbait. Eta ez da horrela. Kuarentena zer dira, 40 urte, o...
Ez da horrela, ez? Egia da, aur txikiak, ez dakit, ondoan baldin baditugu, haiek haien sexualitatea dut ere, bai, ez? Haien ikasle, zer dakit, haien gelakoekin, haien lagunekin, parkeko lagunekin, hori biltzen dira ere, edo musuka, edo eskutik hartuta, edo ez? Orduan ezin dugu nolabait ere zensuratu eta aurren sexualitatea existitzen ez dela aipatu, ez? Eta berdina, adineko pertsonekin, ez? Egia da, desberdina dela, noski, eta etapa desberdinak daude, eta noski sexualitatea ere, etapa desberdin horietan desberdina dela. Baina, badago, eta pertsona guztietan esango nuke. Bueno, eta itxaso, jendia kontsulta juteanian, ze zalantzakin jutea? Zein dia gehien galdetzei zuena, o zein izaten dia keskak, bikotenak, o bakarri juten da jendia, o normalen bikoten juten da, o nola izaten da historia? Bai, denetarik, orokorrean egia da ez, lehenengo deia igual, edo lehenengo mezua batek egiten duela, eta orduan, gure lana ere da, jakitea pertsona horrek bikotea duen edo ez. Igual telefono dei horretan ez dugu argitzen, ez? Zergatik, zenbatzuetan sailtasunak norbere buruarekin ez dira ematen dira... Gainontzekoekin. Bai, hori da, ez? Bikotearekin, ez? Orduan, horri importantea da, horri importantea ere da ikertzea, aber noiz pasatzen zaion, ez? Edo ze egoeratan. Eta orokorrean esango nuke, denetarik, ez? Baina kezka nagusiak, nola eman plazerra emakume bati, ez? Adibidez gizonezkoen kasuan eta heterosexualen kasuan, ze harreman motak, ez? Egon daitezke, ze batzuetan ez jakintasun handia dago honen inguruan, ez? Zer dakit, ea orgasmora nola heldu naitekeen, edo batez ere, eta honekin laburtuko dut, ea normala naizen. Ea normala naizen. Bai, kezka handiena, ez dute horrela galdetzen, noski, baina egiten dudan hau normala da, edo praktikatzen dudan hau normala da, edo gertatzen zaidan hau normala da. Eta orduan hor dago, ez? Burua uste gehienak galdera horren atzetik daude. Eta normalak izaten dira, o ez dira normalak izaten, o... Dena gara normalak, Dena gara perfectos imperfectos, Bakoitza beriakin, Bueno, nik uste hau prest dudala, Jose Berduntzuk esan... Honekin elkartuko dugu, behitu hemen dakatena da txokolate, utzi momentutxo bat, gainak urina urtu zaigu bere beruakin, eta behingo dugu horrekin elkartu. Bale, hemen bertan? Bai, baingo duguna da, behitu, hau pixkate pela da, Oantxe bota detonea gurina, mango xo buelta batzu, zebat nikan bitu. Bandikan bazka gurin puxketa batzuk. Beste lau buelta mango eskilot, eta nik uste beste lau buelta manda, segituan urtuko dela dena. Bueno, badazpada ererik ere buelta gehiago marko izkiotz, igual. Eta ingo deuna da, haue jarri bertan. Eta hola haure, urtutzen jungo zaigu, hau txikiek iladakata haure, haber jartzeten hemen ontzitxo bat handiagoa, bestela barroan jungo zait, txokolate jarri bertan, eta urtutzen jarriko eta bai, gero birutatxo prestatzeko. Eta itxaso ere bai, ligatzeko tailerrak ere bai ematen dituzu, ezta? Bai. Eta hori, egia da, Euskaldunak mito bada, ez deula asko ligatzen? Zuk ze uste duzu? Nik uste ez, o batzuk baiet, o bestiak ez, baina bai, esategu egoaldian bero gehiago iteula eta jendeak gehiago ligatzeula, ezta? Egia da, ezin dugula orokortasunean hitz egiten, segurazki... Bai, beti ongoa baten asko ligatzen duena eta oso gutxi ligatzen duena, ez? Egia da, Euskal Herrian, eta igual ikerketa bat egin barko nuke honen inguruan, ohitura dugula ezagunekin igual ligatzeko, ez? Demagun, ninoa zure kuadriarekin, eta igual erreseagoa egiten zait, zure lagun batekin, ez? Ligatzea, eta aldiz hori da. Eta kuadria berri batean sartzea, normalean, nahiko lan zaila izaten da Euskaldunentzat. Ja. Baina denetarik ikusten da, eta egia da ez, hor gaur egun ligatzeko aplikazioak ere badaudela, egia da gero eta emakume gehiago ere, nolabait ere lehenengo pausu hori ematen dutela, eta hori ere zoriontzekoa da. Bai, lehen ematezun, bai, eskatu inbiartzitzaiola, eta dantza gotik gatoz, ez da, gura etona monak eta gurasok urruteago jungabe, dantza bat eskatu bihartzen da bizipikotiei, gero aurrek aguteko pixkanaka, ez da? Bai, hau naziko dut, ez da? Hori asko aldatu dare bai denbora gutxian, ez da? Bai. Zorionez. Eta eskerrak, eta egia da ez, gaur egun harremanak eta ligatzerako ohitura horiek ere, aldatu direla, eta... Zea holku emate dituzu, ze esate jozu jendiai? Ligatzeko diozu? Bai. Bueno, denetarik, hau norberaren biografiaren, bere historiaren baitan, batzuei esaten zaie, venga, animo,
eta beste batzuei lasai, igual kalabaza jasotzen dituzu, edo bueno. Baina nik ere ez dakit honen inguruan ere. Hau da, ligatzeko estrategiak, bueno, egon badaude, baina egia esan ez estrategiak direla pertsona horren estrategiak, ez? Ni agian humoretik seduzitu dezaket, beste batek igual intelektualki oso aditua da ez dakit zertan, eta orduan bere fitxa hori izan daiteke, ez? Edo bere puzlea osatzeko pieza hori izan daiteke. Hori da. Honi azkenengo buelta momentu hemen, Bakoitzak bere kartak eta bakoitzak ere bere publikoa. Ze batzuetan konsultan ere, batzuetan topatzen naiz. Ai, eskenik ez dut ligatzen, ez dakit zer, denok dugu gure publikoa. Hori argi dago. Eta zuze ustezu, asko aldatu ere bai, sare sozialetan eta jendia ligatzen duna, nola ikusten duzu hori? Bueno, ondo, beste modu bada. Beste modu badala. Bai, dudik gabe, bai. Baina arraru eitea, ez dakit, ez da, zonroberit ezagutu zure bikotein, ez dakit zenbat ordu, eta ez zeate ikutu. Bai, egia da ez, importantea dela nire ustez ez, presentzialtasun hori bermatzea, baina, bueno, auskalo, agian harreman asko ere sortu dira internetetik, eta beste modu bat da. Erosketak egiten ditugun bezala, edo gaur egun interneten informazioa bilatzen dugun bezala. Hala da. Bueno, hemen txe, bagoaz aurreaka, Baitu, lagunduko jazu. Bai. Honekin, horrela heldu, bi eskokin jarri horrela, barrun. Vale. Eta, ingo izutena dago barrun sartu. Hau talde lana, Eta hau ostutzen jarriko deu. Niaka. Vale, eharrak remate seguna. Hau ostutzea nien bere gorputza hartuko dut, eta pastelan gainetik botako jo. Hau, harreman erotikoen antzerare izan daiteke, esan nahi dut. Batzuetan ez talde lana egin da harreman erotikoetan, eta, bueno, hemen ere, metafora bat izan zitekeen, ez dakit. Ai, ama. Bueno. Ingo deuna da, erreporte bat ikustea jungo beha. Lekeitu baino jungo beha guain orekan batekoak daudean gure zai, eta erakutsiko digue, aurdunaldi batak gero, errekuperatzeko nola inberdien ariketak. Guazen bertara. Eguerdion, Joseba, oratzegi gure naz, orekan bateko arduraduna, eta gaurko honetan erditze osterako ariketak eta aholku batzuk emongo daguz. Guazen barrura. Bueno, gaur esan dugu maura, erditze osteko ariketakin hasiko ara, eta horretarako daukau hemen zara modelo maura gauzak erakusteko. Oso garrantzitsua da gutzako, mediko baten baimena eukibidegu, ginekologua edo matroniak baimena moten gaitxu, dana ondo dagola, ez dagoela arazorik, eta algara hasi biharrian. Uka holkatzen dugu bebai, zoru pelbikoko ofizio espezialista baten azutia, apizkat ikusteko zelan dagoen zoru pelbikoa. Hori dana ondo dagola, edo erdi ondo dagola, eta baimena daukaunean, bertora etorriko ara, orduan, hasiengo ara ariketak etzen. Bueno, lehenengoko ariketan transverso muskuluan zentrako ara. Transversua da abdominalen azpizan, eta ordun aldizan asko sufrituen daben muskulo bada. Ordun hori barriro indartuen bidugu. Hasiko ara, super simple biharra etzen, eta izango da, arnaziaz, hartu arnaza, eta botaten dugunean, tirrina edo silborra berutz erungogu. Hori da. Zuek etxian, hau nahi badozuen, eskuak hemen ipinitza, kaderan, horri garriko zue aktiba etzen dela transverso hori. Eta hor ja lantzen gauz abdominalen barruko muskulaturia. Hau aldo guen, 8-10 bat bidar. Hartu arnazia lasai, bota eta tirrina direkzio horretan doia. Ariketa hau oso erreza eta oso simplia dalez, pizka komplikatzeko aldo guzipini material desberdinak. Etxian basa ozen, kojin bat alda izan. Belaun artian sartukot, eta ja hor aduktora be aktibata dagoz. Eta gero, besuak gora ipiniz, goma bat ipiniko tamen. Eta orduan nengo duguna da, arnazia hartzen dugunean hartun, da botatekeran tirrina bera, eta besuakin zabaldu. Eta hainkak be geldi. Damen daukaba aktibata aduktorak, aldaka, transverso, eta atzetik eskapulak bebai. Hartu arnazia barriro, bota berut, tirrina berut, eta besuak zabaldu hor suabe. Hortxe. Bueno, aurrengo ariketia, transversua segitzen dugu, baina transversu esa parte landuko dugu abdominala eta obliku, albuan dagone muskulatura hori. Orduan, bera kolokako da, hainkak pizka flexionata, lepua zuzen gogoratu elegante egon bigara, besuak pizka zabalik ukonduak, eta hona menengo da bena da, arnazia botaten da benean besukin aurrera joan. Hartu arnazia, bota, eta bardin tirrina barrura doia, eta besuak aurrera.
hartu arnasa, relaja, bota, tirriña barrura, besuak aurrera, hori da. Hartu arnasia, bota, vale. Bueno, ariketa honetan bez, jarraitxuen gogu transverso eta abdominala lantzen, baina aldi bardinean bizkarreko muskulaturia belanduko dugu. Orduan, hainka bat lurrian ipiniko eta bestia goizan, besua aurrian, eta gomiaz tiratuengo atzera, ukonduak pegata eukitza gorputzera. Hartu arnasia aurrian, eta botatekeran tirriña barriro barrura, eta besua atzera. Gogoratu, bizkarrezurra zuzen eukibiotela, tirriña barrura isia botaten dutenean, eta atzera. Bueno, aurrengo ariketan, dana juntako pizkat, aldaka dana landuko transverso lehengo modura, baina gluteua bebai atzetik. Orduan, arnasia hartuko dugu, da botatekeran tirriña sartukot barrura, eta gluteua gorutzi gokot, eta hor aldot eutzi. Hartu arnasia barriro eta berutz goiaz, bota, tirriña barruan, gluteua hor aktiba eta ondo, eta fuerte. Bueno, ariketa hau errezadalez, pizka komplikateko goma bat sartuko txau, bai? Enketatik sartuko hu, kontuz, belaunen hor goizan sartuko hu. Eta hemen ingoguna da bardina, arnasia zibiliko ara. Hartu arnasia, botatekeran, tirriña bera, gluteua gora, eta pizkat, hainka zabaldu hor, tensateko gluteua, bai? Indar gehiago emateko. Hartu arnasia berut, eta botatekeran bardin. Tirriña behian, hiperfiza fuerte, eta hainkak zabaltzen. Hola, segiduko dugu lantzen transversua, gluteua, eta hainka zabaltzekeran pizkat tentzino gehiago emongo dutzagu gluteuari. Bueno, eta horekan batetik nahi dutzuegu esan, ez eukitziko ikararik erdituta gero kirolian hasteko. Profesional baten eskutan ipini eta aurrera. Hurrengo baten ikusiko gara, bale? Agur! Ze ona olatz, Natalik esan dit, gakizu, umi euki berden dit belaxe, eta esan dit, eman azunik geho bideo hori ikusiet, baina eukineet eta ariketak iteko etxian. Eskerrik asko, eta egia esan beti, aditu batekin asko sobeto ez beharrezkoa da, zeatikan pasatzen bagea, gio bakizu, arazok etortzen dira. Mil esker, eta urren arte, hemen behitu, atea deu brownilla betikan. Eta hemen dakau txokolate, inberdeula, mai gainen atemperatu. Behitu. Ingo deuna da. Hau, hemen jarri horrela, xe? A ber. Ateako zuzuk? Bueno. Bai, venga, ba. Zure kontu hori. Bai, behitu, errexea bateatzea, eta gero hau oso ondo kentzen da. Eta gero ikentzen desunean, bueno, lan errexea. laban haunditak inola pasatu azpitikan, eta txukun jarriko deu bertan. Vale? Eta nik, atean mangotena da hemen, igual hemen, ez da? prepatu deu musa, eta jarriko deu bertan. Vale. Bueno, eta adibidez, erditziak ineginan, erditze eta geroko ariketak eta hori eta geroko sexuare bai, nola izatea? Egia da ez, bikote batean, bikote izatetik familia izatera, baldaketa handia dagoela, ez? Eta normalean, krisi handi bat dator. Eta gehien bat, utzetik batea, orduan asko aldatzea, ez da? Bueno, ez dakit hori horrela den, baina egia da batzuetan, ez? Pero etuen lasaiago izatea, nioen irugarrena nahi dut, eta aurrenengo ezela izaten bada, mekatxila mar. Ez. Baina egia da, ez, aldaketa handia dagoela, ba hori, familia, nola egingo dut, hau harkatu? Beitu, zuzegi kontatzen, Ez, nola baitere ez, familia bat sortzen denean, ba, krisi handia dagoela bikotean, ez? Eta krisi batzuetan dira, nahiko eramangarria, baina beste krisi batzuk dira sakonak. Hain zuzen ere, denbora falta dela, eta ez? Igual zaintzan ba, denbora pasatzen dugulako, eta orduan guretzako edo intimitatearentzako bat arte handirik ez dugula, ez? Eta orduan, ba, bilatu behar. Eta batzuetan, igual pixkatarraroa da, baina nola inbiar da hori, batzuetan, programatu inbiar da, ordu jarri berdia. Nik esango nuke baietz, batzuetan. Bai, hori ez da naturak ekartzegun zerozetan momentuan gertatzeana? Bueno, baina sexua espontaneo izatea ere batzuetan, bueno, nahiko zaila izan daiteke, ez? Eta are gehiago, bazaintza edo ardura edo lanarekin ere gaudenean, ez? Orduan nik esango nuke baietz, bilatu behar direla tarteak, ez dut esan nahi larrutan ibiltzeko, baizik eta bikotearekin elkartzeko. Claro, ba igual plan bat egitea da zer dakit, gustatzen zaiguna. Zinemara joatea da, oheratzea, masaje bat ematea, paseo bat, ez dakit, agian kirola egitea elkarrekin. Masajean eta hori danoi gustatzen zaigula uste, Eta horrelako momentuak nik uste bilatu behar direla. Hor gertatzean da, behitu, hau jarriko izun martxan, zer nik txokolatia bota behar gaina. Jartzezu behian, bueltat ematezu,
eta gero txontxorra egitezu. Vale. Eta bora kasua zenean, ja ez dezu indar egiten, bale? Vale, Eta hola juniten, eta nahi dituzun danakin, nahi zutana betetzen jun hola Vale. txerrek itxarraka, bale? Vale. Hola, Hemendik ondo launaka itxi, ere, peixkitua hola edo... in ondo, gio indarra itezunean berak agoteko. Vale, ea Hola ba. hasi eta gero nahi zuna egin, bale? Oso ondo. Erkiateako, Bueno, ze goxo-goxoa bueno, geldituko bueno, berdin bueno, berdin. ez dakit, ez dakit. Eta egile aldare bai, adibidez, sexuan eta sukaldaritzan, hartzekotasun asko da hola. Basango nuke baietz, are gehiago begira, orain egiten ari naizen, hau? Bai, badaude Behar bai... dudala, nere denbora, nere konzentrazioa, are gehiago hitz egiten nabil, eta nola baitere ez, detailetan zentratu behar gara batzuetan, ez? Eta hori da hain zuzen ere egin behar dena, ez? Gauzak batzuetan motel sukaldatu behar dira, suabe egosi behar dira, ez? Eta hor ere, edo orain egiten zaren hori ere, nola baitere, lastan bat izan daiteke, ez? Orduan nola baitere, ba bueno, hor, Hombre. ba bueno, importantea da, ez? Ba, gauzak poliki egitea, zaintza horretan, samurtasun handiz, zer dakit, mimoz, eta nik uste hori beharrezkoa dela. Ze batzuetan azkarregi goaz. Bai, dudik gabe. Eta esan desuna, egia esan, ba... Beti sukaldene bai egoten dira, ez da? Eta sukaldene bikoteka eta iten dezutuzunean lanak beti otea arroze pixkat, ez da? Bueno, kasu Berotasunak guztietan egin eta igual ez, ezta? baina egia da ez, gaizki ulertuak ere badaudela, Gaizki eta ulertua. batzuetan ere... Batek gauza pentsatzen nahi da eta bestia, ez Ba da? bai, edo batek gauza bat nahi du, eta besteak beste zerbait nahi du, orduan ba horregatik esate dut, komunikatzea ba importantea dela, ez? Neri horrela gustatzen zaio, Joseba, baina ezakit zuri... Nei bai, baina uste gehiago eta berri diozula. Gehiago? Gai, Osea, hola- Ba, tarte bakoitzean beste bat, gutxinez. Bai, hola, desente. Erdian ere? Erdian ere adibidez? Hori da, adibidez. Bueno. Ze, gehitxo Eta abidutzen zaizu. sexualitatea ere, ba, sormenarekin ere zirikusia dauka. Ba, ni orain ere egiten ari naizen hau adibidez, zer dakit. Sormena, bueno, ez? Igual hasiera batean esaten nuen, ba, jarriko izkiot hauek, baina gero egia da, ba, bueno, hainbat modu egin daitekela, ez? Hainbat moduz egin daitekela, eta nik horrela egiten dut, baina agian beste norbaitek beste modu batean egingo luke. Eta inbiar dala alegia, ez da, ni uste zen beti berdinare bai, bazka jakin da bezala, ikutu berriketa eman berzaio, bestela espermena da, ez da? Bai, eta sexualitatean gainera hartu eman bat da, ez? Eta talde lan bat da, orduan ikuste hori importantea dela, ez? Hau utziko dute hemen adibidez? Bai, Edo- oso ondo. Bueno, hau ja ostu zaigu, hemen temperatura freskoa hartu du, eta guain luzatzen hasiko naiz ja, eta gero behin gogortzen danean, hasiko gea birutatxo gateatzen. Bueno, itxaso, eta zurekin kontaktuan jarri nahi dunak. Bai, Noa jun behar du, o nun galdetu behar du, o noa deitu behar dizue. Bai, bueno, bai, itzaldi bat antolatzeko, edo tailerren bat antolatzeko, edo nire konsultara etortzeko, jakin badudala webgune bat, itxasobakedano.eus dena, Vale. eta ba, bertan ere ba, bueno, informazioa topatu ezakezue, edo topatu daiteke, eta Instagramen eta sareetan ere nago, orduan, ba, kuku bat eginez, nik horrela aipatzen dudalako, ba, harremanetan jarriko gara, Eta orduan, erozertako, bai elkarlanean. ekitaldi bat, bai bikoteko arazoen bat, edo bakarka ere bai. Bakarka ere bai noski. Erozertako. Bai. Bikai. Ba, bueno, hau behar deuna, behitu, guain. Behitu, zu ikutu horrela. A ver, eta probatu daiteke, o... Bai, probatu, Espainian jarri hola pixkat. Ez dut hori egingo, Bai ez, behitu hola. Txokolateruak temperatura hola nabarmentzen dugu. Ah, bai. Eta ja dago pixkat, ostantzea. Ni jaten dut zuzenean, Joseba. Baina ikustezu ja gogortzen hasi dala. Guain hau itzuengo dugu minutu pare bat gogortzea, segituan gortuko, betu ja, kolori aldatzen dana jute zaio, brillo eta dana juten, Bai. eta ingo deuna da segituan, biruta txokatea, pastelan gainean jarri, eta saioa bukatuko dugu antxe. Baina pixkat itxuen behar dugu gogortzeko. Bueno, hemen gogortu zaigu hau, eta bagoaz birutatxoak ateatzea, pixkat hau garbitu, eta badakizue, ETV maratoiak, 25. urte hurrena betetzeu, eta aurten, da gaixotasun kardiobaskularren gatikan bildu behar da diru laguntza hauek guztiak, eta badakizue, abenduak 12ako, adion, zuen laguntzak bidaltzeko. Eta hemen bani joa, hau gateak oitugu, aber nola teatzen dian, baitu. Horrela, xe, bai, venga, bai. birutatxo batzuk, aldiein loriak, batzutan nola iten denik, hemendik heldu, txik, haber ze muskoa dateatzen zaizkiten, txak, venga, eta holako loretxua garriko zu hor gainean, bale? Hemen ingo dugu Horre, beste zein txoak. lekutan? Ba, itxurillan gainean adibidez Ah, hola. ui, ama. Baitu horrelare bai.
Hemen, Ui. bai kontzak aldun bezala. Hemen horrela xingo deure bai. Vale, tori. Loreak o algak ere izan Loriak, daitezke. algak edo bai, nahi deunun bezala dituko jo. Bueno, eta itxaso, eskerrik asko etortzeagatikan, Bai. eskerrik asko iten desun lanagatikan, eta badakizue, berra dakanak galdetu berandu baino lehenuo. Eta beste gabe hemen, azkenengo loretxu bateako dut, guain? Perfecto. Eta honekin, gaurko saioa, bukatu deu, hemen txe. Mi esker zuei ere. Bai, zea, mi esker zuri, eta hemen erdin jarri, kodeu. Eta besti gabe, bituse txokolatezko brownie egin deun, erremolatxakin, eta mila esker. Bai. Eta, nahezun arte, Bai. gu hemen nongo geha. Agur lagunak. Aio.